Ahotsa.info. Bueno, Nafarrok, orain ala inoiz ez, orain lortuko duzu aldaketa, edo ia ez duzu lortuko, ze 2007an esan zen iguten baiet, eta etzen izan, 2011an ere bai, bueno, pues, orain guan behar du izan benetakoa, ez? Orain zirte edo zarte egiteko garai aldu da, eta pixkat, hortik tiraka jarri genion izen burua. Nafarroa orain ala inoiz ez izeneko liburuan, Jose Rasenar eta Jon Ortaiz Berriako kazetariek herrialdean aldaketa politikoa eman zedin izandako gako nagusiak aztertu dituzte. Ortaizek Nafarroan aldaketa hauskorra dela uste du, eta erregimena botere instituzionala baino askoz gehiago badela ere azpimarratzen du. Arrisku hori badago, guk uste baino hauskorragoa da aldaketa politikoa instituzioei dagokiona, eta boto gutxigatik lortu zen, eta gizartean nik uste nabaritzen dela gehiago aldaketa hori indar handiagoa dauka eragile sozialen artean, gizarte mugimenduen artean, baina aldiz indar hori ezen erabat trasladatu alor instituzionalera. Orduan eserleku batengatik bakarrik irabazi zen. Erregimena ere ez da bakarrik alor politikora mugatzen. Erregimena, bueno, garro asko dauzkan munstro baten antzekoa da. Toki guztietara ailegatzen delako. Orduan, arlo politikoaz aparte, arlo ekonomikoa ere badago mediatikoa noski, hori da erregimenaren hanka nagusienetako bat, eta sindikatuak, eragile sozial batzuk ere bai. Erregimenak gauza asko ukitzen ditu, eta batzutan baita konturatzen ez garen gauza asko. Orduan, hori deusesteko modu bat da alor politiko instituzionala, bai, baina ez da bakarrea hor. Berriako kazetariak gogoratzen du Nafarroan bizi zen egoera soziopolitikoa, eta horren aurrean eman zen erantzunak ekarri zuela aldaketa. Ustelkeria kasuen eztandak ere lagundu zuen, bueno, jendea nolabait esnarazten. Eta gero, eragile sozialek ere kriston lana egin zutela diskurso bat eraikitzen. Diskurso alternatibo bat, gero alderdiek baliatu egin dutena alor instituzionalera eramateko, baina bueno, diskurso horiek kalean zeuden. Jon Ortaizek herri mugimendua eta instituzioen arteko orekaz mintzatu zaigu, aldaketa gauzatzeko norabidea ez galtzeko. Oreka zaila da, alde batetik, gaur egun gobernu autonomiko batek, Espainiaren barruan dagoen autonomia batek, oso autonomia eta oso jokatzeko margen txikia daukalako. Benetako aldaketak, sakonekoak egiteko, arlo askotan eskuak lotuta dauzka, ez? Ekonomikoki eta beste hainbat arlotan. Argi eduki behar dugula, erlojuarekin, alegia denborarekin, zerikusia duten oztopoak, gainditzeko modukoak direla, eta nire ustez ez dira hain kezkagarriak. Alegia, abiadura mantxoan doala aldaketa, behintzat, norabide honean baldin badoa, alegia, Ipar Orratza ongi bideratua baldin badago, eta bidea ongi markatzen baldin badu, orduan ez legoke arazorik. Baina, arazoa da, hor ongi markatzen ez baldin badugu Ipar Orratza. Nik uste dut, orekaren gakoa hor egon daitekela, ez? Beharrezkoa da kritika, beharrezkoa da mobilizazioa, beharrezkoa da kalea ez ustea beste batzuen esku, ez? Kalea batez ere ezkerreko eragile sozialek okupatu zuten eta nik uste beharrezkoa dela eragile horiek mobilizatzen segitzea. Baina hori esan da, uste dut ez dugula ahaztu behar zer nolako egoeran geunden lehen eta zer nolako kritika egin nahi dugun eta zer lortu nahi dugun gure kritikarekin. Oso zaila da, testu inguru kritiko eta erresiliente batetatik beste testu inguru edo propositibo batera pasatzea. Hori oso zaila da denontzat, ez? Eta esatea, hau ez zait gustatzen, baina
jarrera eraikitzaile bat izanen dut eta hau proposatuko dut. Haien helburua garbi dago zein den, ez, gobernua eraistea. Horregatik iruditzen zait, beste aldean dauden eragile sozialen helburuak ezin dula berbera izan. Beste estrategia bat izan beharko lukela.